Eguerdion dizuela pilota zaleok Donostiako Trinitate plazatik. Donostiako alde zarrean gaude. Gaurkoan hemen izango dugulako A2 pilotaren plazaz plaza lehiaketaren finala. Uda guztian zehar, hainbat pilota lekutan jokatu da lehiaketa hau eta iritsi da azkenengo geltokira. Gaur hemen jokatuko den final handira alegia eta horretarako pilotariak azkenengo beroketariketak egiten ari dira plazako kantxan bertan. Gorriz hariko dira Jera Iturriaga eta Kirol Jertxea kendu duen Irati Zabala eta haiek aurkari Ainhoa Ruiz Infante eta Maite Mugika izango dituzte. Eta hemen plaza honek hainbat bitxikeria badauzka eta horietako bat hortxe ikusi dugu. Goian pilotak gera daitezke eta hemen horrekin kontuan ibili beharko dute pilotariek. Pilota asko ez daitezen inguru horretan egon. Finalak itxura polita dauka. Horretarako aurretiaz lehenko astean Etxaurin lortu zituzten bibikotek txartelak. Eta udako torneo honen hirugarren eta azken berezitasuna plazetan jokatzea da. Pilotalekuetan ere aritzen dira pilotariak, baldin eta euraldiak ez badu laguntzen, baina aukera izan ez gero behintzat, plazaz plaza lehiak eta honen zerizana plazetan jokatzea izaten da. Pandemia garaian ekin zitzaion, A2 pilotaren sorrerarekin batera, lehiak eta honi eta orduan pilotalekuetan biltzea eta halaber bertan jokatzea ezinezkoa zenez, gobernuek baimentzen ez zutenez, plazetara jo zuten eta hortik aurrera urte batzuk badira da. Txapelketa hau jokatzen gabiltzala A2 pilotan eta horixe da esan bezala lehiak eta berezi honen funtsa. Gaurko final honetan ze bikoten moldatzen den ondoen, aurrena behar bezala berotu, pilotalekuaren ezaugarrietara egokitzen hasi eta gero partidak zer ematen digun. Finala beti da final eta finaletan ohikoa ere izaten da tentsioa eta horri ere tamaina hartzea behar bada izan liteke garrantzizko, baina horiek guztiak gero partida hasten den unetik aurrera ikusiko ditugu eta pilotalekuaren ezaugarriak eta bestelako zehaztapenak ematen joango gara partida jokoan den bitartean. Eta hau esan da, aditua agurtzera pasako naiz segidan, Naro Agirre, eguerdion. Eguerdion nahi. Finalak beti dakar, halako tentsio berezi bat, bestelako partidek ekartzen ez dutena, eta gaur horri ez ezik, Trinitate plazan jokatzeari ere, erantzi beharko zaio tentsio pixka bat, pilotaleku hau beti baita historikoa, mitikoa, beti denik izan baita mitikoa, eta gaur hemen jokatzea aukera polita izango da hauentzat, baina behar bada baita artekagarria ere. Bai, bueno, izan dezuna hemen Trinidadeko plaza honetan asko jokatzea pelotan, udaran zehar mutil zein neskake txapelketa jokatzeu, da, bueno, gila izan pelotaleku polita da hor, ezkerreko pareta hortan ikuste dugu hemen bukerako kuadro hauetan nola pareta jetxi itean, da, bueno, horre bere zailtasuna eranzte jo, baina bai oso pilotaleku polita gainak izan ambientia ho, jendia gerturau da, egualdi ona, ze gehi berde ba. Hotza berez, hemen itzalpetatik aritzeko, baina kantxan eguzki printzak diren tokietan epelere izango dugu. Eta pilotariek hori eskartuko dute eta gainera jendearentzat toki bikaina da hau. Donostiako alde zaharrean egonik jende hauna erruz etor daitekelako. Nahi baldin badu behintzat eta nik uste gaurkoan plaza hau ondo itxuratuko dutela. Bertara etorri behar duten pilota zaleek. Eta jada behin plazaren berezitasun hauez aritu ostean, finalaren azterketa egitera pasako gara Naroa, Jera eta Irati batetik, Ainhoa eta Maite bestetik, lau pilotarion, bi gazte eta beste bi veterano, baina maila ederra eman behar digutenak, gauzak ondo baldin badira behintzat. Bai hori da, ikusi hau txapelketa osoan ziar bi bikote hauek sekulako maila erakutsi dutela, guk Maite eta Ainhoan kontra jokatu genuen txapelketa hontako lehenengo partida, Natal eta Bilo da Kriston egurre eman zikoen izan, Maiteak defentsa eta gaina plazako frontoi hau eta Maitei tantu egitea hien posibilidad, aurra Ainhoak tantua oso ondo bukatzeu, eta bueno, bikote gorriai dago kionez, Jera bakigun nola jolazten,
erasoko jokatzeu, hemen dejadaken da mina handia egitea, mote handik ez dulako egiten, da gaina frontoi hauetan, lurra hauetan, lurra botatziare bi aldiz pentsatzelako, eta bueno, iratire udara hontan maila oso honien dabil, eta bueno, nik uste partida oso borobila izango ala, oso irekila, eta zuko izan duzuna, izango nuke oain danak tentzioan daudela, horratzian ikuste ditu trofeo eta txapelak, da betire txapela bizta dianean beste nerviosismo batekin jokatzen partida. Urduri egoten da pilotaria, txapela nahi du, eta txapela prezio garestiko izaten da, hemen prezioa baino tantoa da, txapelerako bidea zabaltzen edo ixten duena, 22 behar dira, eta 22 tanto egiten duen arentzat. Hortxe da, atzean pilotalekuaren errebotearen bazterrean txapela, eta txapel biez gain baita Garaikurrak eta sariak ere, gainontzeko sariak ere. Eta gaur hona etorri garenean Maite harrapatu bitz kendu dizkiot eta ilusioz gainezka sumatu dut. Zuentzat ere berezia izango delako pilotaleku honetan, plaza honetan aritzea. Bai, berezia eta gaina finala izan da, bitan, ez da? Hor atzo, Ira eta Maite atzo partida jokatuta daude. Hor Donostian jokatu genuen partida oso gogorra, eta haber gaur fizikoz atzo gauian izan zen, errekuperatzeko ordu asko egiztituzte hoki, da haber gaur esku eta gorputzez nola sentitzeian, baina bueno, zan duguna atzo Maitere ilusioz beteta izan beti biltzen bezala, eta gaur realaxoa bil. Eta lehen aipatu ditugu, sariak pilotalekuaren atzealdean errebotez zuloan zeudela, hortxe dituzu irudietan, Garaikurrak, Reino Gurmeten oroigarriak eta baita txapeldunen buruak estaliko dituzten txapelbiak. Gero ikusiko ditugu, partidaren amaieran zein bi burutara joaten diren txapelak. Azkenengo beroketa ariketak egiten ari dira lau pilotariak, baina esan bezala atzo Mari Ezkurrena enpresaren 45. urte hurrena ospatzeko hainbat ekitaldi izan ziren Donestebeko plazetan eta pilotalekuan, herrikiro saioa goizean eta ondoren arratsaldean azkarirako geraldi labur bat egin eta gero pilota partida bi izan ziren, bata Adosena eta bestea okerrezpan naiz Aspe enpresarena, eta atzo gauean jokatuta ona etorri dira final handian aritzera Jera eta Maite. Udara badakigu beti izaten dela pilotariarentzat lan handiko urte sasoia, lan handiko garaia partida askoan eta hemen, baina ez da noski onuragarria final baten bezperan aritzea, baina egutegiak ez du barkatzen, eta aurten behintzat ala tokatu zaie Maiteri eta Jerari. Bai, hori da, alaren ikuste gaur egoituzten nervio eta tentzioakin igual ez diala kontura hori egingo partida hasiera mentzat. Eta bueno, ikuste eta lau pelotaiak azkenengo sake horiek atea eta pelotaia aukeratzen, jala izte hasiko gara finala hondiakin. Da bueno, Unai, zuk partida asko jaditu zu eta ni beste aditu izango zagonezio, eta nola ikustezu partida? Partida polita izango dela esango nuke, hau berez ez da bat ere pilotaleku erraza jokatzeko esan eta esan ari gara, eta honezkero akaso pilota zaleren bat eta ikusleren bat aspertu bere egingo genuen, hainbeste aldiz aipatuta, baina oso zoru lakarreko pilotalekua da hau, baina horrek aurrealdeko jok horretan aukera gehiago eman dezake behar bada alai aritzeko, eta horretarako bi aurrelari bizi eta on izango dira aurreko kuadroetan, Jera eta Ainoa, eta atzean berriz oso bi atzelari sendo, batetik Maite, ia pilota guztiak eramaten dituena, eta bakarren bat galtzea ezoikotzat argeni ezaiokeena, eta bestetik Irati Zabala, partidari luzerik handienean eutsi hoi diona, eta atzelari oso segurua, eta pilota zaila asko bueltatzen duena, eta beraz horregatik guztiagatik finala ederra ikusiko dugula esatera ausartuko nintzateke, naiz eta gero kantxan gertatzen denarekin akaso bete-betean asmatu ez. Hori finalaren bide horriak zehaztuko duelako gure komentarioek baino gehiago. Azkenengo pilotakadak jo dituzte beroketariketetan lau pilotariek.
Kirol jertxeak erantzen ari dira hori egin ez dutenak. Ainhoa Ruiz de Infante horretan azkenengo tragoa botila urari Maitek, eta gustura aritzeko abierazi dio Maitek Ainhoari hemen geu ere pilotarien atxeden satetik bertan gaude oso gertu, eta horrek ere aukera ematen digu batak besteari diotxon guztia entzuteko. Azkenengo tragoak ematen ari zaizkio Ainhoa urari, iratik ere gauza bera egingo du aurkezpena egitera joan aurretik, eta hemendik aurrera jendaurreko aurkezpena egin eta lanerako gertu egongo dira lau finalistak: Jera Iturriaga, Irati Zabala, Ainhoa Ruiz de Infante eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika. Ainhoa, Maite eta Irati joanak dira 7. kuadroaren ingurura, pilotalekuaren atzeko puntara. Jerak azkenengo tragoa orain freskagarria atxeden setean laga, eta badoa Leitzarra ere aurkezpen lekura. Eta besterik gabe da, pilotarien aurkezpen egitera pasako gara bozgorailuetatik. Eguerdion Donostiako Trinitate plazara bildu zareten pilotazale guztioi, eta ongi etorri Ados pilotaren plazaz plaza lehiaketaren finalera. Lau pilotariak prest ditugu epailearekin batera pilotalekuaren erdialdean, eta luzamendu gehiagorik gabe haien aurkezpena egitera pasako naiz. Gorri zariko dira Jera Iturriaga, Leitzarra eta Irati Zabala, Lizartzarra, eta urdinez aurkari Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarra eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika izango dituzte. Epaile lanetan Gipuzkoako Pilota Federazioko Mikel Txoperena izango da. Hau esan da, zorteon lau pilotariei eta bikoterik onenak irabaztezala finala. Txapa gora jaurti du Mikel Txoperenak, eta jostari dago txapa. Kolore gorri agertu du, eta beraz Jera Iturriagak izango du lehendabiziko sakea egiteko ardura. Hautatu dute gorriak euren gustoko pilota. Aurkariei zein izango den ezagutarazi, probatzera eman, eta bat ere pilotakabarik jo gabe Maitek Jerari pasa dio. Leitzarra sakea ateratzera abia dadin. Ba esan dio Mikel Txoperenari, sakea ateratzera une batetik bestera etorriko den seinale, pilotari punpa jo, sakea atera eta ipini du martxan Nafarrak, aurrelari Nafarrak, aurtengo plazaz plaza lehiaketaren finala, lehendabiziko tantoa jokoan da, eta zer ematen duen kontatu behar dugu. Txokoan utzi nahi izan du hor Ainhoak, urrundik sartu da eta zen aukera txarramina egiteko, baina txapara joan zaio bat eta huts, Jera eta Irati aurretik. Bai, hori da, eta bueno, esango nuke final guztiak eukitzeuen ezaguarretako badala, normalia baino gehiago failatzeala, eta nik uste gaurko partidan oso garrantzitsu izango ala tantua itia ez ezik, ez failatziare. Izan daidek, hemen lehen esan dugu, pilotaria lotuago aritu hoi dela, final bat ez baita. Egunero jokatzen eta batzuetan horrek pilotaria gehiago arriskatzera eraman dezake, eta handik akats gehiago egin daiteke, aurrelari batak egin du akatsa eta ondoren besteak. Hemen ere antzeko jokaldi egin nahi izan du Jerak txokoan bertan, deja da, baina hau txapara baino, txapazpira joan zaio. Apur bat berago, eta tantoa beraz, Iratirentzat eta Maiterentzat, urdinentzat, bana. Eta pelota berdinakin jarraitu du, bikote urdina, beraz, guztauzako seinale. Hala da bai, bikote bietako inorrezta joan, ateratako pilotaren ondoren berriz ere saskira material aldatzera, beraz, eskuan ondo sartu eta gustuko izango dutelako izango da hori.
Hirugarren tantoa jokoan, bikote bietako bati bigarren emango diona, atzelariek ikusi ditugu lehendabizi Ilota jozen, ondoren aurrelarien txandari da izaten, Eizko Jarrido laugarren kuadrora, Jerak, beste sake bat horrengoan atzera, txostegin dio pilotak Maiteri, baina jaso, iratik ezkerrez iruterditik jaso nahi izan du, baina pilota ez du eskuan behar bezala sartu, eta gozatu gabeko horren ondorioz, bigarrena Ainoarentzat eta Maiterentzat, bieta bat. Hori da, nik uste pazientziakin hartu behar duela partida hau lau pilotariek, plazako partidakola izatea normalian, tantua bukatzia ez da ainerraza izaten, lurra lakarra izatealako eta asko ez talako atatzen. Da, bueno, nik uste pazientziakin, hainbeste arrisio gabe jarraitzen baue, gehiago asmatuko dutela. Eta joko hori dagokionez, beste ohar bat ere eman behar dugu, sakea lautik irura izan hori da beste pilotalekuetan, baina gaur hemen probak egiten ibili eta gero lautik laura. Ateratzea erabaki dutenez, lautik laurako eremuan errenditu beharko dute sakeetan bi aurrelariek, hirugarren tantoa egin dute. Bien bitartean neu zehaztapen hau ematen ari nintzaizuen bitartean Ainoak eta Maitek, eta abiatu da sakera berriz ere laukoteko Bizkaitar bakarra. Atzera orain, bosteterditik eutxi, Irati Zabalak, ezkerparetari itxatxi, eta Maitek behar zen legezatera, Jerak atzera, lauterditik Maitek luze-luze. Eskumaz Iratik jaso, eta Ainoari sartzeko aukera kendu. Arrotzeagatik, Zabalera orain, kontrakantxatik bildu. Jerak eta atzean jarri, Unpagoran Maitek ireki, Jerak jaitsi, ongi Maite. Lau eta laurden ingurutik aurrera etorri da Irati, eta honek ere pilota oztu egin du, Iratik atzera, iritsi egin da doi Iratiren pilotaka da. Txokoan utzi du Ainoak, eta gero Jerak atzera, Ormabikoa, kantxaren erdialdetik Maitek. Jerak atzera, lau eta laurdenetik Eulatearrak eraman, Iratik Zabalera, erritmo biziagoarekin, eta gero txosta joarazi dio pilotari Ainoak, erabat trakestu da botea, hartu duen efektua zela eta horregatik eraman gaitz gertatu zaio Iratiri, lau eta bat. Hori da, hori Ainoak oso ondo egiten jokaldi bada, eskubiakin hartzeunean, hor alturai gabe txapa gainean mozteu pelota, eta gero horrezkerrea oso ondo baztertzeu, eta bueno, hor txosta horta jo du, eta Irati eta Iera bietako inork ezin izan du jo. Plazek edo plazetako pilotalekuek ere hori dute, beste pilotalekuetan baino efektu gehiago arditzaketela pilotek, eta batzuetan halako jokutrian nasleekin ere jokatu behar izaten duela pilotariak, orain ere pilota bajatzen hasi da Ainoa, baina txapazbira joan zaio hau. Bai, hori da, aurreko, ezaeten bestela askotan iteu mozteko jokaldi hori, eta bueno, goinko gontan etzako batea. Hor normalian agintzea pasatzea Ainoa, hor indar hondiekin emate jolako, baina bueno, hori pasatzea hor atzetikan moztutakoan bere arriskua ere eukitzeu, eta bueno, ingoan txapa bera junizako. Eta parean Jera eukitza eta Jeraren jokoaren ezaugarriak zeintzuk diren aintzat hartutan ikuste Jera ere aukera duenetan sartzera joango dela, eta ahal dela erritmo aldatuz gorriak agintzera pasatzeko aukera izan dezaten jokoan hastera. Bai, hori da, hor bi inguruan Jerai pelota hildala altzen maiozu segiton bukatzeu, así que bikote urdinak Jera komoda jokau ez dezan, hor indarrakin da arriskatzen liberko. Eta bueno, 5 eta 2, tartia zabaltzen da bikote urdina. 5 eta 2 hori da. Eta apurka bado aurrera. Naroak esan bezala bikote urdina, eta parte txikia zabaldu du markagailuan. Ainoak eta Maitek osatutako bikoteak. Tantoa jokoan, atzelariak orain arte protagonista. Jokoan barrena luza ipini Maitek. Iratik eroan. Ainoak atzera, kontrakantxaraino da etorri. Irati baina ia. Zabal aldera berriz ere luze, ongi Irati.
Maite Gatzera, eta ez dakit eguzkiak ere ezote dituen bereziki bi aurrelariak desenoro sentiaraziko, hor pilotalekuaren azkenengo laurdena itzalpean dago, eta eguzki bete-betean aurrealdea, aurreko lau kuadro terdiak, eta beraz hor ere eguzkiak behar bada eragin diezaieke pilotariei. Bueno, eta tanto beharra, hieran ikusi dugu hor, peloteguan ziar bikote urdina izan agintzen eta gorria berriz defentsa lanetan, da hor hierak hartu duen bigarrengo pelota zuan, beha bukatu du tantua. Aurrena bipareta egin du Zabalaldera Ainoak, eta horri erantzunez pilota moztea deliberatu du Leitzarrak, eta tanto bigaina lortu du. Gorrientzat hirugarrena izan dena berriz ere bera torsakera, luze jarri. Bost eterditik Maite Geraman, Ormabiko ailerak iritsi egingo da Ainoa eta berak ordainetan jokaldi egin, makurtuta Altxa, Irati Zabalak, Maite Gatzera, berriz ere Iratik sartu behar, ongi jaso eta Ainoari sartzeko aukerak kendu. Botearen osteari itxaron eta Gerak moztu, Maite Gatzera, bost eterditik ongi Irati. Ainoa Gatzera, Iratik jaso, eta aurrelariari sartzeko moduko pilotarik laga ez, horrengoan txokoan Gerak, Maite iritsi eta pilota atzeratu, Irutik bildu eta gaiztotu Gerak, horrengoan berak Zabalaldean deja da, iritsi eginda Ainoa, Iratik Gatzera, bolea ziruterditik Maite Geraman, Gerak berriz ere Zabaleratu, Ainoak kontrakantxatik bildu, Zabalean pilota oraindik ere, Ainoak Zabaletik Zabalera luze-luze atzealdea baliatuta, ongi jaso du Zabalak, txokora orain Maitek, hartaraino joan eta ura jaso, Iratik, txokotik Zabalera gero Maitek, Iturriagak bildu, eta Maitek hau ere ekarri eta gero pilota gozoa geratu bazitzaion Iratiri, nik uste hor pilota jaisten hasi dela, baina txapazpira joan zaiola. Ba, izango nuke hor aukerako pelota ikusi dugula eta bajatzen saiatu dela, baina utzi du, eta bueno, hor ikuste dugu ja lau pelotaria partidan sartuta daudela, izan hor partida hasieran tanto motxagoa zian, gehiago arriskatzen zuten, da hain berriz tanto burrukauak eta gorrauan ikuste hemendik aurreko partida hola pare-parekoa izango dela burrukatua. Eta inor sartu bazen, azkenengo tanto honetan jo duten pilotak da kopuruagatik guztiak izango dira jada. Honez gero partidan sartuak atzean jarri du pilota Ainoak eta erantzunik gabe geratu denez, 6garrenetik 7garrenera egin dute Maitek eta biek, 7 eta 3. Hori da, hemen azkenian pelota atzea batze bazu ezkerrean, nola frontoiak ez dagan altura asko hor ezkerrekin bueltatzeakoan ba, altura gutxikin buelta berda, eta bueno, horre bere zailtasuna baka. Eta bada ez bada erne ibili, altuera handiegirik ez emateko ere. Atzealdean ez baitauka, aurrealdean beste altuera pilotalekuak eta pilotaren bat kanpora ere joan daitekelako. Behar baino apur bat gehiago harrotuz gero. Beste tanto bat jokoan eta 7 eta 3 markagailua Ainoa Gatzera orain. 6 terditik Iratik ezkerrez eraman, Ainoarentzat aukera berriz ere, boteari ez dio behar bezalako tamaina hartu oraingoan Ireki, eta Zabalak eraman. Maite Gatzera toki zaldatuta, Gera eta Irati, 5 terditik eraman, eta aurrerantz pasa ezin. Leitzako aurrelariak, Ainoa Gatzera, Gerak luze txokoan barrena, Maitek Zabalaldera, iritsi da Gera eta jokaldia egin du. Ainoa Gatzera eta boleaz jotzen saiatu da, baina ez egiterik ez du izan. Tantoak jarraiz ezan Irati Zabalak, 8 eta 3, eta hau ere aurrena izatze, atzen naiz aurre, oso tanto mugitua izan da, eta azkenean defentsa egitearen poderioz, agintemaki jartzea lortu dute Ainoak eta Maitek, eta tokia ikusi orduko atzera bota eta tantoa lortu. Bai, hori da, eta bain 8 eta 3, 5 tanton aldia, peloteguan ez da olako aldeik somatzen, baina ikuste dugu markagailuan ja pixkanak azulua irekitza diala bikote urdinak eta gero erabakigarria izan laike hori. Zulua lehenago txikiagoa zen, baina jada 5 tantokor arte
eraman dute. Ekinaren poderioz eta tantoak egitearen laguntzaz. Ainoak eta Maitek. Eta aurreko saltxa horretan gogotik jardun dute bi aurrelariek. Dejadarekin tematuta. Eta azkenean Jerarenak balio izan du. Hori da hor lehenengo ikusi du nola Ainhoa jetxi duen pelota hor txapagain gainean jo du indarrekin eta gero. Jerak ez du barkau eta hor efektuakin bota du dejada hori. Eta tantua lortu du. Eta bueno, bikote gorria pelota aldatza du hau. Saskira gertura da. Ez dakit pelota pixilaua motelagoa zeatako guen. Hor ikuste Jera pelota botia probatzen nahi da. Pilotalekuaren ezaugarriak zeintzuk diren kontuan hartuta behar bada. Bote txikiagoko bat hartuko dezuten iruditu zait, pilotak lurrean egin duen boteagatik, baina hori pilota kantxan denean ikusiko dugu hobeto. Bai, bueno, eta baita ere izan laike bikote urdina oso komodo zebilelako aurreko pelotakin, da bueno, zoze aldatzeatik ane. Izan liteke. Atzera du sakea Jerak, oraingoan atzera. Maitek eutxi, atzeratu eta kendu. Ongi Iratik. Ainoak txokoan barrena. Jerak eraman. Maitek aurretik atzera. Barruan da pilota hori. Jerak bildu. Txokoko dejada Maitek. Iritsi eta toki berean luze jarri Iratik. Zabaletik jaitsi du Ainhoak, baina behar baino gutxiago, txapazpida joan zaio eta 5-8. Bueno, eta beste tanto baten bezala hemen bikote gorria tokiz aldatuta ibili da, aurrelaia atzelai lanetan, atzelaia aurrelai lanetan, eta bueno, izango nuke sekulako defentsa ideala erakusten. Eta bueno, azkenian lortu dute tantu eitia, eta 5 eta 8 bikote urdina aurretik. Eta horrek askotan defentsa hain zurruna eta ona izateak bikote aurkaria desespera dezake. Hor ikusi dugu, aukera ikusi duen bezain pronto Ainhoak erasora jotzea erabaki duela. Eta hori behar bada gorrien merituzko lanaren ondorioa ere izan daiteke. Beti bat gehiago joaraztera behartzen baitituzte aurkariak Jerak eta Iratik. Bai, desango nuke pelota hau pixkat motelagoa dela, ze ontxe Ainhoa jo dion hortan bote handik ez duin. Hasieran ere ez dugu nabaritu bote arroagorik edo arroegirik egin zezakenek pilotak, eta behar bada orain aurrealdean ere nabarmenago geratzeko jogera agertzen hasi den ez pilota motelagoa ote den iruditzen zaigu guri ere. Komentario Maitek. Ainhoarentzat aukerako orain txokoan utzi du, baina bertan zen Jera eta ongi altxatu du. Maitek atzera. Iratik 5 ekarri. Eta Ainhoak atzeratu. Iratik eraman. Ainhoak txokoan barrena. Iratik jaso. Maiterentzat aukera orain. Luze txokotik txokora. Zabalera orain erritmoa aldatu nahian geroago. Txokoan dejada. Txokotik Zabalera airez. Iratik bildu eta gaiztotu. Eta Jerak aukerako orain. Berak defendituko duela esan dio Ahoxloran Maitek Jerari, eta gero txokoko dejadarekin tantoa lortu du, baina lurretik garrasik egin dio Jerak Maiteri. Oztopo egin ote dion esaten hariko balitzaio bezala aurreko kuadroan. Epailak ez da iguelta eman ez du. 8 eta 5 emaitza ikusten dugu islatuta markagailuan, eta nik uste ez da, izango nuke epaileak tanto errepikarazti ote duen. Bai, oraintxe esan digo. Bai, buelta eman du. Oraintxe adierazti di lau pilotariei, tantoa berriz jokatzeko manu eman duela. Beraz, markagailuak bere horretan mugitu barik jarraituko du beste tanto batez. Animo, lau pilotariek elkarri, eta lehen gertatu den antzera Jera Iturriaga sakera. Egin dio pilotak Maiteri, nabarmen geratu da.
pilota normala dena baino are nabarmenago, hau motela dela esan baitugu aurretiaz, baina eraman ala izan du Maiteak berriz ere barrualderantz botea, baina efektuak orain ere ez du ustean harrapatu Eulateko atzelaria, eta gibelean diren bien arteko lehia orain. Luze, pilota aurkariak baino gehiago norkarrotuko. Ainhoa sartu da, erritmo aldatu. Pilota moztuta paratu, eta tanto bikaina benetan, 9-5. Bai, hor, bi atzelaiak aizian atzean baten aurrelaia sartu ez zitezen, baina hor ikusi dugu Ainhoa sartu da lehenengo pelotazu hontan, eskubilakin normalia egiten bezala sekulako mina indula, eta 9. tantua lortu du bikote urdinak. Eta orain ikusi ditugu, zalantzati une batez pilota galdetu dio, Ainhoak Maiteri zain pilota aterako zuten etzekitela, baina bikote biek aurretia zerabili duten ura, kantxaratu dute Ainhoak eta Maitek. Sakeari erantzun egin dio, Iratik, oraingoan jera sartuko da jokoan, erritmo aldatu Zabalaldera, pilota irekita. Maitek txokoan deja da, Jerak bere burua lurrera botata jaso, atzealdea libre, gaizto doakio Iratiri, baina jotzeko tartea izan eta jaso ere egin du Lizartzarrak, txokoan Ainhoak, baina txapa hotx mengela entzun dugu gero. Jera defentsa lanean pilota eramaten saiatu den hartan. Aurrez zeinatze tantu hau ere bizia eta mugitua izan da. Eta azkenerako berriz ere Ainhoaren eta Maiteren aldera egin du tantoak, 10-5. Ba, ikusi dugu, ikusliak eta txaloka jarri dia oso tanto politia izan da hor aurrian. Sekulako bi protazo eraman ditu Jerak, hor Iratik egatzeaga etorri eta buelta hori oso zaila izan da, bikote urdina ikuste dugu agian gehiago idala erasotzen. Eta, 10. tantua izan da hau, okerrez bana, 10-5. Bai, 10-5 markagailuan, eta hemen zenbait pilota zale ikusi ditugu, kamera eskuan hartuta, oraindik ere udan gaude, giroak berak iradoki ezarren, baina akaso turistaren bat hemen izango da, esku pilota zer den inoiz ikusi gabea, eta turistak argazki kamera eskuan hartu eta ari dira aprobetxatzen partidari berari eta pilotalekuari argazkiak ateratzeko. Donostia badakigu beti dela turismo hirietako bat, eta oraindik ere izango da bakarren bat. Bere oporrez gozatzen. Leno beroketa lanetan aizian etorri da. Etorri dira batzuk inglesa zituzuen batzuk. Eskuak erakutsiko altzizkien galdeuaz, da pelota probatzen, eta wow. Frantsesa ere entzun dut, hona bidean Trindade plazara etortzen ari ginela, auzoaren 31 kalean, ingelesa ere bai, eta akaso ingelesaz eta frantsesaz aratako beste hizkuntzaren bat ere entzutea. Gatzai guarrotza gertatuko, hemen udati errazen baitibiliko delako. Udari azken eguzki printzak zugutu nahian, Josek jarri du. Jose aldaregia ados pilotako paietako batek eta laguntzaile lanetan dabilenak jarri du. Txapa behar bezala. Barne aldetik atzeraino etorri, eta berriz ere pilotariei utzi die lekua. Partidak jarrai dezan, sake gaiztoa Ainhoa goituenez, sake bueltan txokoan, utzi du pilota, Jerak ere bai, gero berak ireki, baina Irat iritsi eginda. Maitek aukerako orain. Zabalean barrena luze berriz ere tokiz aldatuta dira Jera eta Irati, eta defentsa lanetan hori gehiagizkoa zen eramateko. Atzeraka etorri behar izan du, eta beti atzeraka pilotaria datorrenean ez da lan xamurra izaten eramatea, eta kasu honetan ez du ez erregiterik izan. Bai, hor, Jerak eskatu dio pelota Iratiri, baina Maitek indarra hundila eman dio pelota horri, eta azkenian ez izan du bildu. Eta iritsi dira lanardietara. Arian Ainhoa eta Maite 11-5 markagailuan. Eta beste tanto bat jokoan. Jerak moztu.
Maitek atzeratu. Ainoaren aukera orain. Xokoko deja da, jera iritsi eta pilota altxa. Ainoak atzera, iratik tamaina hartu dio boteari. Azken erarte itxaron eta jaso, txokoan utzi du gero Ainoak, oraingoan ireki. Hanka bizkorrak ditu iratik, iritsi egin da. Baina, eramaterik ez du izan, 12 eta 5. Bai, hor, Ainoak oso ondo moitu pelota, lehenengo boleakin txokuan hor pelota zaila jarri du, eta hiera bueltatzia lortu arren hor gero aukerako pelota gelditu zako, eta ezkerrakin, ezker ziarra inaz, hor tanto bikaina lortu du. 12 eta 5 marka gaiuan berriz ere Maitek lagunari oio egin diola ikusi dugu. Animo, oraingoan ahots baxuagoarekin, tonu baxuagoarekin Ainoak Maiteri animo esan dio, benga animo, aurrera jarraitu beharra dago eta orain berriz ere Zabaletik txoko aldera deja egin nahi izan ote duen iruditu zait. Bai. Ainoaren helburua hori zela, baina txapazpira joan zaio, 6 Bai, eta hor, 12. Ainoa ondo iritsi eta nik uste jokaldia egitea jundala, eta bueno, txapazpira juntzako pelota hori. Eta 6. tantua lortu bikote gorriak, 6 eta 12 duaz, bikote urdina aurretik. Eta bueno, ondi partida asko behatza. Eta lehen hartu duten bide beretik segitzea erabaki dute orain Jerak eta Iratik. Urdinak erosoago sentitzen ari zirenean aldatu dute pilota, baina partidaren hasierako tantoetan materialik aldatu gabe jarraitu dute aurrera, eta orain ere partidako bigarren pilota aldaketan Urdinek atera eta partidari hasiera emandako horrekin jarraitzen ari dira. Jera eta Iratik ez baitute pilotarik aldatu. Leitzarrak jaitsi, Otxandigarrak eraman, berriz ere Leitzarrarentzat aukera, moztu. Maitek eraman eta ireki. Zabalak bien tartera, Maitek jaso eta zabaleratu. Berriz ere bien tartera Jerak bildu. Oraingoan txokoan dejada Arroxamarra. Ainoak atzera, bote laburrago egin dio. Espero zuena baino Iratiri, baina jaso, hau ere eraman, Zilipurtik adabilia lurrean, oraingoan txokoan Ainoak utzi du, Jerak ere bai, Ainoak ireki, boleaz Zabalean utzi Iturriagak, Maite iritsi egin da. Eta toki zaldatuta orain Ainoa eta Maite, gaizto jarri du pilota biterdi inguruan moztuta, eta Iratik ahaleginak egin baditu ere, altxatzeko beste indar ez dio eman pilotari, 13 eta 6. Bueno, eta kiston tanto politia izan da hore. Ja, ez da, lehena ikuste duna olako tanto politia hor pelota zaila askuak eraman dituzte bai Iratik eta baita gero bikote urdinak hor aurrian indako bolea hortan. Eta bueno, 6 eta 13 esango nuke publikoa guztua edala pelotek ikusten disfrutatzen edala eta baita geure. Bai, pilota zaleak nik uste hau zapore hornarekin hariko direla partida bizitzen, horretarako motibo ugari ematen ari zaizkielako lau pilotariak. Txokoan orain lehen Ainoak egin duena egin du Jerak, pilota txarra jarri aurkarientzat eta biziki gaiztoa, eta defentsan ezkerrez eskua sartzeko tartea izan badu ere, txapa gainerako lain indarreztio eman Ainoak pilotari, 7 eta 13. Bai, hor, bikote gorria ez da oso ondo ulertu eta bila jundia pelota, baina muturrakin hor efektu eman dio eta tanto politia lortu. Hori Jerarentzako zen, gainera tanto egiteko ez zuen aukera txarra, eta bi aldiz pentsatu gabe eraso egitera joan, eta ekinaren ekinez tantoa lortu du. Eta orain berriz ere lehengo jokaldi klase bera egin nahi izan du, pilota moztu. Baina txapazpira joan zaio, 14 eta 7 beraz. Bai, hor, azkenia jokaldi hortan bi aurrelaiak asko arriskatzeu. Eta ondo atatzean agintea pasatzea, baina hainbeste ajustatu hori pasatzea batzutan txapazpira junta.
juteala eta, bueno, irai hori pasuzako. Eta biei ere ikusi diego. Inoiz. Txapazpira pilota joan zaiela. Eta berriz ere, sake bueltan gaizto jarri du Jerak, eta hor dejada egin nahi izan duela iruditu zait, baina esku horpoarekin jo dio pilotari, Ainoak, eta hori da hor pelota... 8. lortu dute gorriek. Bote ondoren pelota asko baztertu zako. Eta ez da jokaldia eta jun alda, baina hor partetik gertu zetorren pelota eta ezin izan du eraman. Hartu duen efektuagatik esango nuke jokaldia egitea zela Ainoaren asmoa, baina azkenean bertan geratu zaio pilota eta ez ere zean geratu da. Ahalegin ura guztia. 8-14 beste tanto bat jokoan. Irati sartuko da lautik, moztu, bertan da Ainoa, Jerak orain bitik atzera. Airez Maitek eraman eta zabaleratu, Jerak bildu. Gainera etorri zaio Maiteri, baina primeran ekarri du atzera. Iratik eraman, Ainoak jaitsi hau ere, baina txapazpira beste behin. Eta 8-garrenetik 9-garrenera egin du. Jerak eta Iratik osatutako bikoteak, 9 eta 14. Bai hor, aukerako pelotazun Ainoak, junda jokaldi egitea. Eta gehiagi ajustatu du, eta bueno, txapazpira juntzako. Eta 14 eta 9. Bikote urdina bendikane aldetxuak inaberti joa. Baina, bueno, esango nuke peloteuan gero hainbesteko aldik ez da hola. Ez, tanto borrokatuak eta piloteatuak ari dira suertatzen. Oendi partida oso irekile ikusten. Asko eta partidari bide luze xamarra geratzen zaio aurretik eta oraindik tarte puska honetan ikuste partida gehiago berdintzera ere etor daitekeela. Kontrakantxatik bildu Irati Zabalak. Ainoak berriz ere aurrealdetik atze aldera, 5-erditik eraman Lizartzako atzelariak. Bien tartera luza jarri du txokoari aprobetxamendua. Etekin atera nahian Ainoak. Jerak ere jaitsi, Maitek eraman. Eta Jerak aurretik atzera, 6-erditik Maitek eutxi. Jerak moztu, eta Maite hor hankageldian joan da pilota jotzera, baina jotzea zaparte jokaldi egiten hasi dela ere esango nuke. Dejada egitea zela bere asmo, baina urruntzen eta urrundik sartzea ez da lan erraza izaten. Naiz eta alakoak bikainatera hoi zaizkion Eulatearrari. Bai hor, oso baztarretik jo du pelota hori, eta nik esango nuke ezkerrian dejada egitea jundala, baina bueno, Jerak horri indarra hundia eman dio pelota horri, eta ezin izan du eraman da, bueno, sakear bat. 10. tantua lortu dute bikote gorriak, eta tartia idia pixkanaka izten. Badatoz, urdinak dituzten 14 tantoetara Jera eta Irati. Eta hemen partida lehen esan dugun bezala zabalik dago oraindik ere. Ez delako erabaki eta aldea ez delako inondik inora erabakizko izango, erabakigarri izango. Eta hor, Baitek pelota harrotu du ezkerrakin eta goira juntzako, izan deu frontoi hau bajua dala. Eta bueno, alare berotzakoan gehiago juntzeskiek ora, nik uste ja neurriak ondo hartu dituztela. Eta 11. tantua, 3 tantuko aldea. Bai, hala da 3 tantuko aldea dago. Ainoaren eta Maiteren alde, eta Maitek goiko koltsoia jo duela baliatuta, aprobetxa dezagun. Goian beste tanto bat jokoan. Airez Maite, Jerak atzera, Maitek jaso eta pilotari altu ere eman da. Jerari sartzeko aukerarik ez dio eman. Ainoak zabalera, bizi eta indartxu. Jerak eraman. Maitek atzera, Iratik eutxi. Oraingoan jaitsi Maitek. Eta atzera bideratzen ikusi dugu. Ainoarentzat aukera garbi atzera berriz ere. Ben inork ez du behar baino arrisku gehiago hartu nahi.
Bien tartera luze, Iratik eraman. Ainoak atzera. Saitik altxa. Iratik. Ainoak moztu. Iratik jaso eta jokaldia. Sartzerik ez Ainoak. Baina Maite ernez dagoen. Pilota eramateko. Maite sartuko da berriz ere jokoan atzera. Eta Zertxobait Zabal aldera. Lauraino etorri erjerak pilota eramatera. Baina azkar asko hartu ditu berriz ere bere ohiko kokalekuak kantxan. Tanto gogorra hau ere. Maiteri sartzeko agindu dio Ainoak urlatea arrakatzera. Txanti arrak ere bai, iatik kargatu eta kargatu hori dira tanto honetan Urdinak. Maitek txokoan jokaldia, Ierak altxa. Ainoak atzera. Eta berriz ere, bost eta erdinaino atzera etorri behar Ierak. Maitek luze, Iratik orain, defendatu behar. Ainoak Zabalera. Ierak jaitsi. Atzera gero, eta lehen golepotik buru horrengoan Urdinentzat. Ainoa atzera eta Maite aurrelari. Jokaldi Ainoak, baina ezin pasa. Aurrera horrengoan pasada. Ireki, baina gehiagitxo. 12 eta 14. Nik uste hor iritsi denean Zabalean zuloa bazela konturatu dela. Eta hori aprobetxatu nahian sartu dela. Pilota Zabal aldera biratu eta irekitzera, baina gehiagitxo ireki du eta tanto luze honen ondoren. Bigarren ez etorri dira partida honetan lau pilotariak atxeden setera. Hori da, esan dezun bezala hor Zabalian bazeon zulua, Iera txoko xamarrian zeolako eta Irati berriz pixkatatzeo. Eta egia esan idea hona zen, baina esan dezun bezala gehiagik zabaldu du eta Zabale juntzako. Eta bueno, 12. Tantua bikote gorri jantza, lan erdi eta iritsi dira. 12 eta 14, bitanton aldeko tartia okarrik. Bai, lehen ere aipatu dugu, etortzen ari zirela eta apurka bazeto zela eta jada gainean dituzte. Konturatzerako, Ierak eta Iratik, Ainoa eta Maite. Eta atxeden tarte laburra hartuta. Batoz kantxara Urdinak. Eta horriak ere bai, hor gela horatzen ari da Iera, eta Iratik ere zerbaita horatu du. Hemen inorrezta dinegon, indarrez behar baino ahulago. 12 eta 14, Iera ere badator kantxara. Eta lau pilotariak barruan direla, oraintxe pasadio pilota Maitek Ierari. Eta Leitzarra badator sake ateratzera. Punto garrantzitsu hau, bikote gorriarentzat bereziki bakar batera jar daitezkeelako, tanto egin ezkero. Eta Urdinentzat zakasoia da beldurra izan zitekeen, Urdina etor zekiekena beldurra izan zitekeen, baina Iratiri gora joan zaionez, arnasa pixka bat ere hartu dute. Bueno, bai, hor Ainoak eta Maitek tanto barekin, 15 eta 12. egia izan hor atzian asko baztertu zako Iratiri pelota eta ezkerrekin altura eman dio, baino gehiagi. Eta bueno, lehen aipatu eguna turistana hementxe etorri da ontxe. Bai, beste bat. Turista talde bat, dana daude hor atzetik behira. Eta euretariko asko, telefono atera eta tantoak grabatzen ari dira. Partida polita doa eta oroitza pentso bat ere eraman nahiko dute biak ziren pilotatik hartu eta orain barkamena eskatu dio Ainoak Maiteri. Bai, errestua. Egitera sartu da, baina Maitek ere bertan zuen pilota azkenean bera sartu da. Baina txapara joan zaio gutxigatik. Barruan izan baliz eta tantoak jarraitu baluak aso bestelakoak zirateken, bestelakoak izango ziren kontuak, baina azkenean presaren lanek eman diete tantoak gorriei.
Bai, bueno, hor, sakian restuan iratik ozta huelta du sake hori, eta bote uste baino txikiagoa egin du, eta gero, arriskatzea, bueno, fuerte emata junda Ainoa eta utxin du. Eta bitantora berriz ere, lehen izan diren antzera, Gera eta Irati urdinengandik oso gertu, eta hau ere, garrantzi handia izan dezaken tantoa da. Hiru terditik Gera sartuko da. Bien tartera txoko aprobetxatuta. Maitek eskuinez eraman. Pilotari altuera eman eta Gerak atzera. Maitek hau ere altxa. Berriz ere txoko arietekin atera nahi Gerak. Hori ere altxa du. Kantxan erdira Gerak. Zabalak bildu. Baina egin duen keinoagatik akaso uste baino gutxiago gozatuko zuen. Atzera oraingoan sakea Ainoak. Gerak bien tartera luze. Maitek eraman. Eta berriz ere Gerarentzat aukera, moztu. Ainoa iritsi egin da. Azpitik sartu behar izan du. Eta hor altxatzera bakarrik ez dela joan esango nuke. Beste zerbait egiteko asmoa ikusi baitiogu. Kolpaketa horretan Ainoari. 14 eta 15 eta tanto bakarrera jarri direnez. Hemen zabalik dira oraindik ere gauzak. Hori da, 14 eta 15, da bueno, peloteguan ziarra ikuste dugu, bikote bat aztea gintzen, gero batek ite gola jokaldin bat, beste bikotia pasatzea erasoa, eta oso parekatua doa final hau. Bueno, ikusliantzat. Zobeto, ez da? Bai, pilotazaleak ikuste eskertuko duela, pilotariek baino gehiago emozioa eta parekotasuna, nahiz eta pilotariek batera edo bestera nahiago luketen euren mesedetarako markagailu zabalago eta handiagoa. Tanto bakarrera eta bigarren aldiz, okerrez baldimanago, tanto bakarrera jarri eta berdintzeko aukera dute, berriz ere Gerak eta Iratik, orain urrengo 2 eta 1 izan dute aukera hori, eta ea bada orain, 14 eta 15 balia dezaketen. Hortxe aukerako pelota Gerantzat. Atzera bizi eta indartxu. Jote zoiko egin dio pilota Maiteri, baina jasorengoan txokoan barrenan luze. Ainoak jarri du, Gerak eraman eta gero Maitek. Besoa luza egin da aurretik atzera jo du. Aurre aldea dago libre eta bertako xoko guztiak probestu nahi izan ditu Maitek, baina Gera iritsi egin da moztutako pilota hartara. Berriz ere txokoan barrena luze, Gerak altuera handia eman da jaso. Maitek zabaldu, kantxaren erditik bildu. Iturriagak, Mujikak atzera, kontrakantxatik bildu. Gerak eta aurrera etorri, Ainoak jokaldirik egin ez zaion. Gera berriz ere behartu eta sartu, baina altxa eta zertxo baita atzeratu. Maiterentzako txanda orain atzera eta luze, honek ere. Ireki eta zabaletik jokarazi aurkariei, berriz ere horrengoan laburrago Ireki Gerak. Maite sartu da azkenean atzera, bostetik indarra eman dio pilotari. Zabalak, Ainoak atzera. Berriz ere botearen ostean Maitek atzeratu eta Gerak etorri behar. Pauso zenbait atzera. Pareta biek bat egiten duten gunean jo du Ainoak eta gero Zabalean jokaldia egin du Ainoak eta buruan jo dio, antza denez. Bai, hor. Buruan jo du. Lurra eridan hortan. Lurrarekin Gerak kolpe latza hartu du eta ez izatea espero dugu, kolpe latza hartu baitu. Trinidade plazako lurraren kontra Gera Iturriagak, Maite, Ainoa eta Irati aurkari naiz lagun dituenak ere
arduratu dira Jeraren osasunaz. Altxada eta pauso-pausoan apurka badator Jera atxeden setera. Hortan eseri eta oraindik ere minkeinuekin ikusten dugu Leitzarra. Eskua buruaren atzealdean du oraindik ere. Eta hemen inguruan badira tabernak eta nonbait izotzak hartu eta izotzekin buruaren atzealdean eman eta berriz ere ea hotzapur batekin badatorren bere onera Jera Iturriaga. Partida etenda dago normala denez, baina espero dezagun lesio txiki hau zerrez izatea eta berriz ere jokorako prest izatea Jera. Badirudi hobeto dagoela. Behintzat aurpegi keinuekin hori ari da erakusten Jera. Oraingoan trago egin dio botilari. Maite ari zaio galdezka, ea ongi den. Eta baiezko keinuak egiten ari da buruarekin, beraz apurka bere onera badatorren seinale. Eta pozten gara. Bai, hor buruko golpiak arriskutsu izatea, hor buru batzian egia esan, eredan horretan velozia handian zetorren, da burua jo du. Kolpe latzak izaten dira horiek. Hoi da, nik uste, esan dian Maite pixkat behik pelota hartuta berotuko goela bitartia, baina Jerak esan du kantxa atan nahi dula eta ez dakit hor odol isuririk izan den, baina odola jarri nahi izan diote, baina arkeztu nahi. Partidan sartuta jarraitu du. Ongi dago Jera eta pozten gara. Ez du odolik izan eta, bueno, ea sustoan baino ez den geratzen. Ez usteko txiki hau, 15 eta 14, tantoa errepikarazi du epaileak. Arazo horregatik, eta minutu eta erdi inguruko tartearen ondoren eta Jera bere onera etorri dela kontuan hartuta, berriz ere badator sakera Ainhoa Ruiz de Infante. Sakea luza jarri du 6. kuadro ingurura. Oraintxe aldatu duten, nik uste aurrena errepikarazi egin duela, baina ez tantoa urdinei eman diete horra azkenean tantoa bukatu egin da, eta Ainhoaren kantxaren erdiko dejadarekin. Amaitu denez, 16 eta 14koa da emaitza. Plazako markagailu ez dute aldatu eta horregatik etorri da geure nahasmendu txikia. Bai, hor buruakin pelota jo guztian jo du, beraz, tantua ja bukauta zeon, hasi que urdinentzat izan da. Hori da, eta urdinei eman diete behar bezala tantoa plazako markagailuan. Gauzak horrela 16 dituzte Ainhoak eta Maitek, 14 tantoan dira Jera eta Irati, eta ikusten ariko zareten legez, beste tanto bat dago jokoan. Maitek atzera, luze. Maitek ireki, Jera kormabikoa, Ainhoak ere jokaldia. Jerak ekarri, Maitek atzera. Eta berriz ere, Irati sartu da, jokaldia egin du. Txokoan bertan utzi du Maitek, eta Jerak ere bai. Dejadaren bitartez, oso jokaldi polita izan da. Eta tantoa lortu dute gorriek 15 eta 16. Hor, efektu polita eman dio dejadari Jerak, eta hilda utzi du. Txokoan inork ez harrapatzeko moduan. Hori da, tanto batean jarri da bikote gorria. Jera sakea eta esango nuke ja guziz rekuperau dela, ala ematu bintzat. Naiz da segun una zuen dikan minak ikon Jera bakigu. Zautzen nolakoan oso gorra eta dala emango bendikane. Eta nik uste berriz ere partidan sartzen doan enean aztu egingo duela. Buruko kolpea eta berriz ere etorriko dela bere onera erabat. Eta inolako eragozpenik gabe
jarraituko duela. Hogeita bigarren arte leian. 15 eta 16 berriz ere tanto bakarrera jarri dira. Horriak, tanto garrantzitsua dau ere. Askotan etenaldiak hozteko izan daitezke baliagarri. Batzuetan sentsazio honekin kantxean ari zarenean, naiz eta 2 minutu izan partida geratu eta etxeden satera joan behar izatea amorragarri gerta daiteke. Sentsazio honetan ziren murgilduak Ainoa eta Maite, baina berriz ere etenalditik bueltan tantoa egin diete. Jerak eta Iratik, eta beste tanto bat dago jokoan. Zabal aldetik Jerak jokaldia. Pareta, ezker pareta askorekin. Eta Mujikak Bildo. Hor asko bazartu zako pelota hori Iratire, baina ezkerrakin ondo erantzun du, beste pelota bat. Zabalera orain Maitek. Jerak Bildu. Ainoak txokoko dejada iritsi eginda arazorik gabe Irati. Darengoan berak aukerako pilota moztu. Maitek jaso. Jerak moztu. Maitek Zabal aldera indartxu. Gorpuzera etorri zaio Jerari, baina ongi jaso du. Jeraren aukera orain Ireki. Eraman eta jokaldia ordainetan Ainoak ere. Maiteren aukera, Jerak egin duen bezala goxo-goxo txokoko dejada. Eta iritsi eginda Irati, baina altxatzerik ero baterik ez du izan. Bai hor, Jera dejada arrexo amarrain duta Maite bertan zon, da bueno, egia oso ondo aprobetxeu du. Eta Irati iritsi dan arren, oso behartuta iritsi da, eta ezin izan du Maiten dejada hori erantzun. Da, emezazpigarrengo tantua bikote urdinantzat. Eta partidaren amaierako zatian sartu garenez, garrantzitsuak izango dira. Hemendik aurrerako tanto guzti-guztiak. Bikote batentzako txapelak gero eta gertuago daudelako 17 eta 15, atera du sakea. Ona Ainoa sakia. Ruiz Infanteko oso sake gaiztoa eta bortitza. Iratik eraman eta berriz ere txokoko dejadarekin. Tantoa lortu du Ainoak 18 eta 15. Bai hor, kizo sake hona eta hau, eta gero hurrengo pelotazuan aukerako pelotazun, da eskerrakin hor dejada hona egin du. Iera bota lurra berriz, Eta berriz ere hori esan behar nuen, ikusi dugu. Bat ere beldurri gabe bota duela orain ere bere burua lurrera. Atxeden setera etorri dira berriz ere. Eta badaz bada lesioa txartu ez dakion partidaren etenaldi labur honetan izotza jarriko diote. Jerari buru aldean. Eta ehala lesiotxo honen oinazerik ez duen nabaritzen. Partidaren amaiera arte Jerak 18 eta 15. Elgarri animo mezuak Ainoak eta Maitek. Eta atxedena azkenengo unera arte atxeden satean baliatzen Jera eta Irati. Latan ozati bat ahoratu du Iratik. Jerak oraintxe eman dio azken tragoa freskagarriari. Eta badatoz lau pilotariak kantxara. Laster berrekinko zaio honen bestez joko hori. 18 eta 15 markagailuan gogora dezagun. Ainoa Ruiz Infante dator sakera. Animo. Maite Ainoari. Sake ona, oso baztertu da baina ederki eramana Iratiren aldetik atzera. Hau inolako arazorik gabe jaso du, beste sake bat oraingoan. Hor, Maitek oso ondo aztertu pelota hori, baina Iratik eramatia lortu, eta esango nuke azken tanto honetan oso defentsa lan hona egiten edala Irati. Bai, partidaren hasieran aipatu dugu oso segurua dela eta pilota asko
jartzen duela berriz ere frontisean, eta gaur ere alari da, bi utzi ditu eraman gabe, baina horiek kenduta partida borobilari da egiten Lizartzarra, eta berriz ere aurrealdean Maite protagonista orain bien tartean jarri du, eta Jerak eramaterik gaztu izan. Bai, pareta arraskago ez etorri da pelota hori, eta, bueno, Maitek eta gau tanto polita izan dago. Eta 19:15, lau tantoko aldia bikote gorriakiko, eta 3 tanto falta partida bukatzeko. Hala da, lehen ere partidaren hasieran eta erdialdean zuloa zabaldu dute euren aldera Ainoak eta Maitek, eta orain ere ari dira tartetxoa pitinka bada ere areagotzen. Maitek moztu, Jerak ere bai, ez da behar bada Leitzarrak hobeki, Eulatearrak baino. Ainoak atzera. Iratik ere luze, atze aldera lautik ongi jaso du. Maitek inolako arazorik gabe, Jerak jaitsi. Iratik jokaldia txokoan, pilota bajatuta. Eraman egin du Ainoak, zabaletik zabalera luze. Maitek eta horretara ere doido iritsi da Irati, eta frontisean ipini du. Maitek bolea, indarrean, ez dinkendu. 3. kuadrotik Ainoak zabalera, Otxandiarrak, baita Eulatearrak ere jaso eta jokaldia ordainetan Iratik, eta hor gurpildun dejada egin nahi izan du Maitek azpitik, eta bebeetiko pilota hori ez dira bat ere errazak izaten jotzeaz aparte jokaldira egitera joateko, eta horren azpitik hartu behar izan duenez, ez zen bat ere erraza jokaldia egitea, baina alde ere azpio iskin egin nahi izan aukerari. Ez zen bate errazan, baina zulua hortxe zeon. Bai, eta Maitek. Aurreko protazuan Irati ikusi da hor, biterdi inguruan zola eskubilan, Iratin postua hartuta, eta hortxe txokuan zeon. Deja daiteko zulua, baina esan dezun bezala altura oso gutxikintze torren, eta oso zaila zen hori. Eta gainera oso dejadagi jauna da Maite, askotan ikusi dugu, defentsatik erasora bolearekin edo jokaldi batekin pasatzen, eta ezkintuzken harrituko halako jokaldi batek. Maite horretara ohituta gauzkan pilotaria da, eta Txaparen goiko ertza jo du, gorantzko efektu hartu du pilotakadak. Ez doikoa edo behintzat naturala izan ez dena pilotarengan, eta horrek. Esango nuke Ainoak ez dula, oso zuzen jo dula pelota hori, makurtu gabe, eta indarra eman dio, baina ez da makurtu, eta azpira Txapa juntzako. Eta berriz ere, pare bat akatxauen ostean, bi tantora jarri dira, eta zabalik dago partida. 17 eta 19, hemen amaieren arte ez dugu ezer jakingo. Ez dugu jakingo, txapeldunaren izenik, luze orain Maitek, baina behar baino dezente gorago, goiko koltsoira. Eta 18 eta 19koarekin, tanto bakarrera jarri dira beste den ere, Iturriaga eta Zabala. Bai, oin, partida bukera hontan ez da momentu ona akatsak egiteko, baina hor nik uste asko atzeratu nahi zuela Maitek, eta altura gehi mandillo eta gora juntzakola. Eta hori, esan dezuna, 18 eta 19 bikote gorriak, bikote urdina leheno tantua otartia irekin arte, aldiz. Oain berriz empate jarri diat, esango nuke partidako empate bakar lehenengo empatia hausi izan dela, ez da? Bai, ez esango nuke, neu ere horretan ari naiz kontuak begiratzen, eta datuen artean ez dut beste berdinketarik, beraz, 19ko hau izan da. Markagailuko lehendabiziko bat egitea, sake gaiztoa orain jerak oso sakatzaile ona da, eta paretaren bazterrei itxatxita jarri du pilota, eta Maitek eramaterik ere ez du izan, eskua sartzeko tarterik ere ez baiti olaga Jeraren sakeak. Eta tanto garrantzitsua hau, berdinketa hausteaz gain, abantaia txikia emango diona bikoteetako bati. Ona. Ederki zabaldu du Jerak, eta
20garrena lortuta, partidaren amaieran jarri dira. Neurketan finalean lehendabiziko aldiz aurretik Jera eta Irati, eta hor ikusi dugu garrasi egin duela Amorruz. Bai, hor, kisto eskertziarra jodu Jerak, botek ila ez dioin Ainoa, eta hori ezinezko egintzako bueltatzia, eta bueno, esan dezuna, partida osoan ziar, lehenengo aldia da bikote gorria aurretik jartzeana, baina momentu darra aurretik jartzeko. Eta hemen apurka ari zaigo haizea altxatzen, eta sarietako maila ez duen haizeak botatzen, sake gaizto hau ere Jerak, eta Maitek eramaterik ez 21 eta 19, eta unerik erabakigarrienean jarri dira aurretik, Jera eta Irati. Azken sakea izango da Jerarentzat, ez bada errepikarazteko agindurik. Bere azken sakea. Ilota zalen txalo artean bat, sakera, bere azken sakea ateratzera Jera. Sakea luze, Maitek jaso. Jerak txokoan, jokaldia. Txokoan bertan, Ainoa, gorengoan Ireki, Jerak eraman. Eta aukerakoa, gorengoan Maiteren zatatzera. Jotzea erabaki du. Maitek zabalera. Bildu. Iturriagak, Ainoak antxaren erdialdera Ireki, zabalak jaso. Mujikak moztu. Eta Jerak eraman. Altxa, Iratik ura ere. Ainoak atzera, eta Iratiri espero baino bote laburrago egin dio pilotak eta eramaterik ez du izan. 20 eta 21, eta partida oraindik ere zabalik dago Naroa. Bai, oraindik inork ez du galdu nahi hemen, da 21 eta 20, pena 28an bukatzia partida, emozio handia da izaten. Eta, bueno, hor, azkeneko tanto honetan lau pelotaiak aurrean zuen, eta oso ondo ikusi du atzea botatzeko aukera hori, eta esan dezun bezala Iratiri bote uste baino laburrago egin dio, eta ezin izan du eraman. Eta berriz ere zabalik gauzak. Ainoaren azken aurreko edo azken sakea. Sake bikaina, eta ere gaiztoa, Iratik bueltatu. Deja da bai, baina txapara. Joan zaio Ainoari, eta honen bestez hortxe bukatu da finala, plazaz plaza lehiaketaren irabazle Jera Iturriaga eta Irati Zabala dira, bi tantora geratu dira. Ainoa Ruiz Infante eta Maite Mujika, partida guztian zehar aurretik joan eta gero eramaterik, txapela etxera eramaterik ez dute izango Ainoak eta Maitek. Partida polita izan da, eta pilota zaleak asko gozatu du, nolan nahi ere. Hori da, partida oso polita izan da, tanto oso politekin. Bukera arte partida oso irekia ikuste genuen. Lehenengo aldiz partida bukera hortan jarri da bikote gorria aurretik, eta emozio handia izan du. Eta, bueno, pena izango Ainoak horra azkenengo tanto hortan txapa juntzakola, bestela pelotazo eharra zen hori. Eta, bueno, Irati da hierantzat izango plazaz plazako txapela, eta merezimendu oso zirabazitakoa. Merezimendu oso zirabazia, gaurko lanaz gain aurreko partidetan egindakoak ere balio du, eta balio izan du gaur hona sailkatzeko. Eta hortaz, zorionak lau pilotariei lan handi egin baitute, udaran zehar. Podiuma eta saria gatontzen ari dira, eta prest izan orduko hasiko gara. Sari banak eta ekitaldiak idatzen, horretarako Donostiako udaleko kirol zinegotzia, Iñaki Gabarain, eta Donostiako udaleko kirol teknikaria, Jonander Kortazar izango dira sari emaile, baina horren aurretik neskatxikiak izango ditugu kantxan, aiei ere
ere oroigarritxo bat emango baitiete partida honen aurretik, zuzenean eman ez ditugun 3 partida izan dira, neskatxikienak eta naritu direnei oroigarriak banatzen ari zaizkie Maili Barrokal, Andre Galdaregia eta Natale Aranburu, ados pilotarietako 3. Beste zenbait ere badira, baina gaurkoan sariak banatzen Natale, Maili eta Andre ari gara ikusten. Eta ia emanaldi guztietan aipatzen dugun naroa, ados pilotak arrobia badu, eta hauxe da, horren erakusle, irudi hau da, horren erakusle. Bai, egia izan adosek lan handia egiteu, kanterakin o arrobiakin bai, eta horrik ustetu horri biltzean eska txiki hori gehienak bakoitza bere klubetan ez gero adoseko entrenamentutan, adoseko pelota eskolan ibiltzea ala, eta bueno, nik uste aipagarria ala olako lana, adosek egiten lana alde hortatik, eta bueno, pozgarria ikustia atzetik bat oztela neskak, hau etorkizunea behira sortu zen proiektua da, eta umia disfrutatzeu ikusten, eta bueno, denok pozak. Eguerdion berriz ere bertara bildu zareten guztioi, finala bukatu da eta beraz denbora tarte luzegirik galdu gabe sari banak eta ekitaldiarekin hastea izango da honena, baina horretarako aurrena sari banatzaileak deitu behar ditut. Horretarako mesedez, sari banatzaileak datozela kantxara, Donostiako udaleko kirol zinegotzia, Iñaki Gabarain eta Donostiako udaleko zinegotzi, Itziar Iturri. Haien esku sariak banatzea eta horretarako pilotariak behar ditugu eta atzetik aurrera hasteko ohitura izaten dugunez, lehendabizi azpitxapeldunak deituko ditut podiumera, 22 eta 20 irabazterik ez dute izan, baina txapelketa bikaina egin dute, txalo bat ezar ditzagun, Ainhoa Ruiz Infante eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika. Hortxe, Ainhoa eta Maite podiumaren bigarren sailkatuari dagokion koskan, sariak eta trofeoak jasotzen, aurrena Reino Gurmeten oroigarriak jaso dituzte, eta segidan txapeldun ordei dagozkien garaikurrak emango dizkiete, hortxe dira, garaikurrak ere, eta argazkia segidan sari banatzaileekin. Eta segidan garaileak deituko ditut podiumera etor daitezen, horretarako txalo bat ezar ditzagun 22 eta 20 irabazi duten Jera Iturriaga eta Irati Zabala. Lehengo ordena berean aurrena Reino Gurmeten oroigarriak, ondoren txapeldunenak, eta bukatzeko txapela, bigarrenik hortxe dituzte txapeldunei dagozkien oroigarriak Jerak eta Iratik, eta segidan txapeldunari dagokiona, txapela izango dute buruan, hortxe dira, bi txapelak, Itziar Iturrik eta Iñaki Gabarainek jantziak, Jeraren eta Iratiren buruan, eta ezken nuke ahaztu nahi Donostiako udalak
Ados pilotari eman dion laguntza, eta hori ere ahots bidez bada ere eskertu nahi genioke. Abuztuaren amaieran hemen izan ginen Atano pilotalekuan, eta gaur Trinitate plazan hemen izan gara final handian, beraz eskerrak Donostiako udalari ere ados pilotari eman dion laguntza ezin eskertuzko horregatik. Azken argazkiak hortxe dituzte txapeldunek, eta azkenengo txalo zartarekin sari banaketari emango diogu amaiera. Azken argazkiak ari dirateratzen lau finalistak eta aurreko partidetan aritu diren neskatxikiak, eta argazki saiotxo hau eta gero elkarrizketa seta atontzen ari dira pilotalekuaren atzealdean, 7. kuadroaren inguruan, eta behin argazkiak atera eta gunea, elkarrizketetarako gunea atondu eta gero elkarrizketak egitera joango gara gaurko finalaren emankizunari amaiera eman baino lehen. Atera dituzte argazkiak, oraingoan sari banatzaien Iñaki Gabrainen eta Itzi Arriturriren zorionak jaso. Eta horren ondoren, ea bada, une batetik bestera, azkar asko finalean aritu diren lau protagonistak, Jere Iturriaga, Irati Zabala, Ainhoa Ruiza Infante eta Maite Mujika. Ekartzerik izaten dugun, atxeden setetik elkarrizketa setera mugituko gara. Eta ea bada, zer kontatzen diguten. Lau finalistek, bi irabazleek eta baita azpitxapeldun biek ere, hemen neure tarrepetak eta gaiuak hartutan nago. Elkarrizketa setean sariak dituzela etorri dira Jera eta Irati elkarrizketa setera ere. Eman eta bagoaz geu ere galderak egitera Jere Irati, 22 eta 20 final oso gogorra izan da, baina azkenean zuentzat izan da garaipena, zorionak. Bai, ez dakitez sentsazioak txarrak zirenez, partidu guztien atzetik joan ga, ezin aurratu ez ustez, 19 gino zenen aurrenako aldiz aurratu txula, sufrimendu handiek esan ez, ikusten gino mina handik ezkin nula egiten eta defentsa lanen gebiltzela denbora tartea hundin. Baina, bueno, suerteko bukaeran bere txapatzuk jota eta gero nik saketi justo momentu honen bisake asmatuta, txapela etxea. Plazetan jokatzeak horixe du, batzuetan ez ustekoak ere badira, hemen plazetan eta pilotalekuaren ezaugarriengatik batzuetan geratzeko joera agertu du pilotak, eta horrek ere apur bat zaildu dizkizue lanak. Bai, esan da, hasieran, baiera eta baini, frontoian ezin genuen jarri, behaiek oso komodo zeuden, pelota gozatzen, erabat dominatzen nahi ziren, eta guk azkeneako bagenekin gorrin barra geneukela, buruz gogor, eta azkenen hoxe Jerek esan duen buzela bukaeran pasatza eta irazta lortu du. Eta atzean pilota askori eutxi behar izan diezu. Bai, hoi da, azkenen eta hasieran gaina erdi gozak aitzaitu naiz, ezin baztertu, eta Maiteko Ainoak ematen zienen atzea dena. Eta zeu aurrean sakeari etekin gutxi atera diozu, bukaera aldera sartu bizkiezulako bisake, baina aurrean Ainoarekiko leia horretan ere, tanto batzuk bukatzea lortu duzu, Jera. Ba, etzen erresa ez, asko pasarein ditea Irati bilatzen zuen da aurreko joku hortan zai ezen ez, gero eskur etzitzen, dejadatako eta behar bezala sartzen, ordu, gorputz eta harima jarriz, altzen bezala, oitabin markai urta iritsi, eta ateze kartel horrei behide ez, naroa daukegu hor hirugarren sakeatea eta horre esaten duen bezala, remate batekin bukatzen duen, da nik reala bukatu nahi nun, eta zorionez txapelatea da, eta haure beretzak tikoa. Haure beranentzat, eta laster ikusten dugun kantxetan naroa, zorionak neskak eta gozatu garaipenaz. Eskerrik asko. Hau esek bi irabazuen hitzak eta badatoz, Maite eta Ainoa ere.
Neskak aurretik izan zarete partidaren zatirik handienean, 19 arte eta ordutik aurrera 22 arte falta ziren tanto guztiak, segidan egin dituzte Jerak eta Iratik. Gertu izan duzue garaipena, atzpuntekin ikutu duzue, baina ezin lortu azkenean. Sí, así ha sido, ¿no? Hemos empezado muy bien, o sea, haciendo el juego, pues adaptándonos a la plaza lo mejor que se podía. Hemos marcado ahí diferencia y luego, pues bueno, en la recta final entre pues el golpe de Yera, una cosa a otra, ellas se han metido, han acertado en ese momento de parar, han acertado más en el saque, me han arrimado mucho, no he podido. Mérito de ellas y a seguir. Nos hemos quedado a falta de uno con mucha pena porque íbamos ahí muy bien y esto es hasta 22. Eta plazetan askotan horixe izaten da. Bote arraroak eta ezoiko efektuak hartzen ditu pilotalekuak berak eta batzuetan ere bizi izan dituzue horiek. Sí, eso es lo que tiene, ¿no? Al final el que acierta y bueno, donde caiga, pero es para todos igual, así que bueno, si ha habido un pique o ha dejado de haber, pues nos hemos intentado adaptar lo mejor que hemos podido y la pelota es así. Eta zeboino aurreko kuadroetan jokaldiak egiten ikusi zaitugu, saiatu zatzaizkio Jerari pilota baztertzen eta bera deseroso sentiarazten, baina ia guztiak eraman ditu eta zuk egin ohi duzun minik ezin izan duzu egin gaurkoan. Bai, bueno, nik uste eta hasiera oso ona eman dotzegule, oso gustora sentitzen nintzen. Ez dut nire jokoa, olako plazetan oso gatza dalako, orduan bueno, beste joko bat egin behar zan, eta horretan sartu naz, eta ondo urten dela usteot erdira arte. Eta bueno, gero, beraiek sartu dira oso ondo partidan, eta gu, bueno, igual ratxa hori moztu dobrie, eta segido joan dire 22, ez? Eta bueno, pena ez, baina bueno, meindako lanagaz gustora nau, eta hori eroaten dut. Eta hotzean behar bada hausnarketa positiboa egitea ez da posible izango, baina udantzea oso txapelketa polita jokatu duzu eta horrekin ere geratu beharko duzu neskak. Bai, ez bakarrik txapelketakin, maitekin, ez? Aspaldian igual ez ginule jokatzen txapelketa bat batera, eta ikuski nauenean tokau zana, kriston posero alman nuen, ze placer bat dalako, eta bueno, hori, ez dut esango ez jatu urtetan. Sí, al final es lo mismo, ¿no? Jugar esta chapelqueta plaza pues para mí también tiene mucho sentimiento también, pues porque es bonito el jugar en las plazas en la calle y pues bueno, acompañada con Ainhoa, pues la verdad que ha sido una gozada. Todos los partidos hemos jugado ahí pues peleándolos mucho y este también sabíamos que era uno de ellos, pero pues bueno, igual pues ha sonado más la chapa, en otras han acertado ellas y es de aplaudir y de seguir y que volveremos a estar ahí. Hori da, zaudetela beraz, Zarro, egindako lanaz. Eskerrik asko neskak eta altxa burua. Eskerrik asko. Hau esek beraz, lau pilotarien hitzak eta bagatoz gorain emanaldiari maiera ematera. Amaitu da plazaz plaza txapelketa, uda guztian zehar hainbat herritako plazetan ibili zarete jokatzen, horixe du berezitik txapelketa honek pilotalekuetan alden neurrian ez dela jokatzen eta plaza direla pilotaren epizentro eta batzuetan alakoak ere baditu plazak, alako jokaldiak, alako jukutriak egiten dituela pilotalekuak berak, baina horiekin guztiekin jokatu beharra izaten da, ez dago besterik, naroa. Bai, hori da, esan dezuna, plaza eta jokatziak ezaguarri du lurra normalian lakarra izateala, kanpoko frontoiak eta botia eta hor jartzeko desberdina izateala, baina nik uste beste alde batetik oso politia dela. Igual zenbait herritan frontoira baino jende gehiago hurbiltzea alako plazeta, bidian gatzelako azkenean aleko jokua da. Eta bueno, alde hortatik oso politia, aurten laugarrengo edizioa plazaz plazana. Eta bueno, aberrea beste bitean. Espero dugu, datorren urtean 5. bat izatea eta 5. aurrera beste asko ere izan daitezela espero dugu, hemendik aurrera ere, gaur gainera Donostian bertan izan da udatiarrak eta turistak ona etortzeko aukerarekin izan dira eta beraz Trinidad Plazak berak ekartzen du, pilotalekuan jendea pilotalekura ekartzen du Trinidad Plazak berak kokapenagatik eta nik uste turistek ere inoiz pilotarik ikusi ez dutenek ere gozatuko zutela gaurko partidaz. Bai, hori da, azkenian esanetena, gaina bereziki Donosti turista asko dago eta gure kirolau beste herrialdeta zabaltzeko ere aukera polita da. Eta nik uste gaur urbildu danak gaurko partidaz da pelotaz.
disfrutatzeko aukera izan dola. Hori da, eta oroitzapen hori behintzat eramango dutela. Hona etorri direnek Donostiako Trinidad plaza honetaz. Eta plazaz plaza lehiaketarekikoak bukatuta, esan dezagun, urrengo lehiaketa, udarako azken lehiaketa udara CaixaBank dela, eta hori urriaren 4 arte ez dela bukatuko. Jaialdi bat geratzen zaio ligaxka faseari, 14. eta 15. jardunaldietako partidak hartuko dituena, eta ondoren finalaren esperoan geratuko gara, baina aurrena azken jaialdi horretarako utziko dugu hitzordua finkatuta pilota zaleok, Elgetan izango da, hilaren 28an hemendik 2 aste barru, eta bertan lehendabiziko partidan, Ainhoa Ruiz Infantek eta Irati Zabalak jokatuko dute Maili Barrokalen eta Oiana Orbegozoren aurka, eta bigarrenean berriz, finalerako txartela lortu duzuen Jera Iturriagak eta Naroa Agirrek, Natale Aranbururekin eta Maite Ruiz Larramendi Mujikarekin neurtuko dituzue indarrak, eta jaialdi horrek ere garrantzia izango du, finalerako beste bikotea zein den, bertatik geratuko delako zehaztuta. Hori da, esan dezula, partida, jaialdi oso polita dago antolatuta. Esan dezun bezala, Iera eta Bilok ja finaleko txartela lortu genuen aurrekoan, eta bigarrengo finalistak erabakiko ditu partida hori jokatuko deu, eta egia esan ilusioak handi jakin. Eta sailkapena buruz orain nola den ez dakit, baina estu dira bereziki gauzak, eta 3 bikote horien artean gauza asko izango dira erabakitzeko Elgetan erabakiko direnak. Besterik ez beraz, pilota zaleok, plazarroa duzu hemendik 2 astera, hilaren 28an izango dugu berriz Elgetatik elkarren berri, eta besterik ez, plazaz plaza txapelketa gauz eman du urrengo izordua Elgetan, hilaren 28an, ordura arte, eguerdion Donostiatik.